Bihurtuta eta ziur gabe. Hala sentitzen ginen iraia. Zeinek esango lege orduan ikasturtea halako izango zala. Gela bakarra beste eskue itxi. Konfinauen kopurua oso baxua izan da eta halakoetan be ikaste prozesuarekin jarraitu ahal izan daue. Gainera, basilergoko bigarren mailakoen hautaprobetako emaitzak ikaragarri onak izan dira. Egoera honetan be barra egin dugu, elkarrekin ikasi, gozatu, zailtasuna gainditu. Esentziala danaz konturaketako balio izan duzku, eta ilusio berriz egin indartuta urten gara. Eskerrik asko familiakoei, hartutako neurriak ulertu dituzuelako. Eskerrik asko ume eta gazte danairi, ilusio hitzari zentzua emusatzuelako. Eskerrik asko autobus gidari, jantokiko zaintzako, garbikuntzako eta administrazioko langileei. Zuen lan onak egunero babestu gaituela. Eskerrik asko haur eta gazteei. Irakutsi zinen jarra eta arduria gaitu. Eskerrik asko irakasleei egoerara egokiko egin joan ahaleginatik. Eskerrik asko ume eta gazte guztioi. Maskarekin be, eman dizkiguzuen barre guztiengatik. Eskerrik asko irakasleei. Distantzian badabe jaso ditugun besarkada danengatik. Eskerrik asko familia danei momentu oro zeuen babesa sentidulako. Eskerrik asko bihotzez irakasleoi, zuek onena emuten jarraitu duzueiako. Mila esker COVID batzordea eta zuzendaritza. Zuen gidaritza eta jarraipena gakoa izan da danon arrakastarako. Aurtengo ikasturteak eskatu eta eskaini dozkun erronkak dialata, ikasi dugu alkarrei lagunduta, erraldoien sorbaldetara igo eta urrin hau ikusten. Eskerrik asko benetan, aurtengo ikasturtea posible inozuen eragile guzti-guztioi.